Eguerdion, prest gaude berriro ere jardunaldiari ekiteko. Oraindik kanpoan jasotzen ari denaren zarata entzuten da, baina guk geureari eutsiko diogu, ze orain minutu bat besterik ez dela pentsatzen dugu, baina badakigu gero denborak zein bizkor egiten duen iez, ezta? Eta bigarren txanda honetan lan saio berriro ere trinkoa dugu, orain artekoa bezain interesgarria izango dela ez da zalantzarik. Oraingo honetan kasu praktikoei begiratuko diegu edo nahiago baldin bada geurera etorriko gara edo geurera etortzen jarraituko dugu. Decía que vamos a dar comienzo, si os parece, con el segundo bloque de esta jornada, la mirada centrada en la atención a las mujeres mayores que enfrentan situaciones de violencia y, sobre todo, la mirada puesta en nuestras propias prácticas, en cómo mejorarlas y en cómo hacer de este acompañamiento un proceso realmente sanador y transformador. Identificadas las diferentes barreras, algunas de ellas, porque también hay posibilidad de mirar a esta realidad desde otro prisma y también vamos a hacerlo a la vez que repasamos las diferentes prácticas ya en marcha, ejemplos que pueden servirnos para mejorar, cuestionar, hacernos preguntas y reflexionar sobre nuestros propios modelos de intervención con y no en, como nos recordaba Jesús, con las personas mayores, con las mujeres mayores que enfrentan violencia. Pare bat ohartxo besterik ez, aldala, pentsatzen dut egingo genuela, espazioan segurtasun tarteak zaindu, denbora guztia maskara eta bar, izlariek ere maskara erabili beharko dutela gogoratu, eta besterik gabe, eutsiko diogu, nuevamente pido perdón por adelantado, porque tendré que volver a indicar que el tiempo va corriendo, intentaré hacerlo con el mayor cariño, eso desde luego, posible. Parte hartzea eta interbentzioak askotan oso lotuta daude. Eta honen inguruan jardungo dugu, bigarren bloke honetako lehen txandan. Eta horretarako ikerketa baten berri emango dizuegu jarraian, baina hori baino lehen, Emakundeko zuzendaria Izaskun Landaidak hitz batzuk egingo dizkigu, kontestualizatzeko ere, ondoren jasoko duguna, eta jakina, jardunaldi honetan jasotzen ari garena. Beraz, orain, Izaskun Landaidaren txanda da, gogoratu mesedez, recordad que la siguiente ponencia vamos a hacerla en euskera, por lo tanto, si necesitáis servicio de interpretación, tenéis que haceros con ella. En la entrada de la sala está el servicio el aparato de interpretación para que podáis seguir la siguiente intervención. Eta orain bai, Izaskun nahi duzunean. Eskerrik asko, Pilar. Eskerrik asko. Egunon guztioi da eskerrik asko benetan hemen egoteagatik. Plazerra da, aretoa beteta ikustea eta lagunen artean izatea. Mila esker, lehenik eta behin, orain arte parte hartu duzuen islariei, Ana, Monika, Jesus. Orain hasiko dugun bigarren parte honetan, Pilarrek esan dauen modun bertoko esperientziak ezagutzeko aukera izango dugu, aldez aurretik zuen ekarpena eskertu nahi dut. Hasi nahiko nuke eskerrak emanez indarkeriaren biktima diren emakumeekin egunero lan egiten duzuen profesional guztiei. Zuen ekarpena izugarria eta klabea da. Horregatik sortu zuen Emakundek 2015 urtean jabetuz programa. Hau Emakunderen ekarpena prestakuntza oso garrantzitsua delako. Egoera oso konplexuen aurrean aurkitzen zarete egunero eta formakuntza honen bitartez bultzatu nahi dugu egiten dituzuen interbentzioetan emakumei laguntzea bai haien erreparazioan eta bai alduntzean ere. Dakizuenez, aurten ikastaro berri bat abiatu da, indarkeriaren biktima diren emakume nagusiak artatzeko gaurko jardunaldia ere gai honen inguruan da,
Izan ere, azken urte hauetan, emakundetik alegin berezia egiten ari gara emakume nagusiak ikustarazteko, haien egoeraren berezitasunak ikertzeko eta baita gizartea sensibilizatzeko emakume nagusiek jasan dezaketen indarkeriaren inguruan. Horregatik, egin ditugu azaroak 25ko azken kanpainak gai honen inguruan gizarteari adi egoteko eskatuz. Eta horregatik bultzatu dugu orain aurkeztuko den ikerlana Mariluz Esteban eta Irantxu Fernandezek gaur aurkeztuko digutena. Desde Emakunde estamos haciendo un esfuerzo en los últimos años en visibilizar a las mujeres mayores, detectar cuáles son sus necesidades y abordar una formación específica para las y los profesionales que atienden a mujeres mayores que son víctimas de violencia. Dentro del programa formativo Jabetus, por el que habéis pasado cerca de 2000 profesionales, se ha iniciado este año un nuevo curso dedicado a la intervención en casos de violencia contra las mujeres mayores con el fin de ayudar a las y a los profesionales a desgranar las claves de la intervención con las mismas. Porque tenemos que tener en cuenta que estamos ante un tipo de violencia específica y para la correcta intervención es clave la formación. A través de Jabetus nos hemos propuesto dar respuesta a esta necesidad. En este intento de visibilizar a las mujeres mayores y de atender sus necesidades, este año y el pasado también hemos dedicado la campaña del 25 de noviembre a precisamente sensibilizar acerca de esta violencia oculta que sufren muchas mujeres mayores. Hemos pedido a la ciudadanía que esté atenta a esta violencia que no siempre se ve. Y en este marco también hemos impulsado, con el apoyo de las Casas de las Mujeres, un estudio que a continuación van a presentar Mariluz Esteban e Irantxu Fernández. Un estudio que lo que nos recuerda es la importancia de las intervenciones y políticas específicas dedicadas a las mujeres mayores o la necesidad de promover espacios de participación de mujeres mayores, entre otras claves. Quiero agradecer la aportación a este estudio de las propias mujeres mayores y, sobre todo, también de las coordinadoras y técnicas de las Casas de las Mujeres que han participado en el mismo. Para terminar, quisiera hacerlo agradeciendo a las y a los profesionales que diariamente intervenís con mujeres víctimas de violencia, agradecer a todas las ponentes que nos habéis acompañado en la jornada de hoy, a Ana, a Mónica, a Jesús, y a quienes en esta segunda parte nos mostraréis diferentes propuestas, como decía Pilar, que se están planteando desde Euskadi, a Onintze, a Marimar, a Tamara y además de a Mariluz e Irantxu. Gracias a todas por vuestro trabajo, por las claves que nos aportáis y por acompañarnos en este camino. Y agradecer, como no, al profesorado, al personal de Emakunde, que hacéis posible el programa formativo Jabetus y, en concreto, en este caso, el curso específico de intervención en casos de violencia contra mujeres mayores. Por nuestra parte, nos comprometemos a seguir fortaleciendo esta estrategia de formación del personal de atención como un paso que consideramos que es indispensable en la lucha contra la violencia contra las mujeres. Gracias. Eta orain, Mariluz, Irantxu, zuena da hitza. Eskerrik asko. Bueno, egunon, pentsatzen genuen mai bat eukingo genuela, ez genuen galdetu. Eta gure interbentzio egingo dugu txandaka. Orduan, bueno, egingo dugu sartuta atera atriletik, baina, bueno, uste du moldatuko garela. Ikusten duzuenez, guk egin dugun proiektua izenburu hau dauka, adineko emakumeekin lan egiteko gakoak, EAE, Euskal Autonomia Erkidegoko emakumeen etxeekin egindako proiektua, 3 gara egileak, gaur ixon ez da etorri, baina egongo gara 2. Memoriaren aurkezpena egingo dugu hemen, ordu erdi daukagu, beraz egingo duguna da pizka bat zertzelada batzuk edo puntu batzuk azpimarratu. Hor kanpoan egon da edo dago txostena nahi baduzu eskuratu, gero bebai egongo da online,
orduan nahi duenak irakur dezala, eta bueno, nik uste dut interesgarriagoa dela igual puntu batzuk azpimarratzea. Hau da pizka bat orain egingo dugun aurkezpenaren gidoia edo, sarrera hau eta gero metodologiari buruz, erabili dugun metodologiari buruz hitz egingo du Irantzuk, eta aurrekariak ere bai, ze egindan orain arte emakumeen etxeetan adin honetan. Gero, adineko emakume kategoriari buruz nik zerbait esango dut. Adineko emakumeak COVID garaian gai hori pizka bat bai laburtuko dugu, eta gero, igual luzeena, jardute ardatzak eta gaiak, eta lana egin eta gero sortu dugun adineko emakumeekin lan egiteko dekalogoa. Baina, bueno, hasi baino lehen, nik esan nahi nuen, nola sortzen dan lan hau. Bai? 2008ko udaberrian, Emakunde jarri zen gurekin harremanetan, esanez emakumeen etxeetatik, zeinbait emakumeen etxeetatik, jaso zutela edo, kezka, base gertatzen ari zen pandemia garaian emakume zaharrekin. Ez bakarrik hori, ja emakumeen etxeetan, kezkatuta zeuden bebai, ez egoela hildo konkretu bat, ez egoela lanketa konkretu bat adineko emakumeekin, eta adineko emakumeentzat egiteko eta zerbait egin behar zala. Bueno, interes edo kezka hau, zetorren bat emakundek zeukan kezkarekin, orain Izaskunek aipatu duena, eta guri proposatu ziguten egitea proiektu bat. Ikerketa bat dela esan dute, baina ez da izan bereziki ikerketa bat, izan da gehiago proiektu bat, gainera proiektu bat kolaboratiboa, orain Irantzuk azalduko dizue pizka bat nola egin dugun, segure asmoa izan da, egile moduan gehiago izan da, jasotzea egiten ari zena, eta jasotzea bebai emakumeen etxeetan ja zeuden kezkak, eta horri forma ematea eta txosten bat egitea. Bueno, hau da proiektua. Helburu hola, oso modu laburrean esan da. Zentzuk izan dira helburuak. Batetik, genealogia feminista bat egitea, non adineko emakumeen historia, ekarpena eta jakituriare kontuan hartzen zen. Claro, horretarako pentsatzen genuen guztiok, parte hartu dugun guztiok, adineko emakumeen agentziare kontuan hartu behar zala eta emakumeek egindako lanaren aitortza ere bai. Bigarren helburua zen behar izanak identifikatzea, ondo identifikatzea adin horretan, udal mailan, segure lana batez ere udal mailan izan da, orain esango dizuet nortzurekin egin dugun lan, udal mailan zenolako beharrak ikusten ziren, bai teknikarien aldetik, bai langileen aldetik, baina baita ere adineko emakumeen aldetik, eta hori egiten saiatu gara. Hirugarren helburua izan da, saiatzea behintzat, instituzioen kanpainetan adinekoak presente egotea, horretaz da hitz egin dute, orain arte hitz egin duten, oso importantea da ikusaraztea adineko emakumeen beharrak eta bebai egin dutena, historia eta memoria, eta laugarren helburua, eta guretzat ere oso importante izan da, eta gure proiektuan parte hartu duten emakumeentzat ere oso importante izan da, belaunaldi arteko tasuna ere lantzea. Hau da, sortzea lanketa feminista bat, non emakume gazteak, emakume helduak eta adineko emakumeak batera gauden eta parte hartzen dugun, naiz eta gero bakoitzak edo talde bakoitzak espezifikotasunak euki. Bale, horretarako, bueno, hau ja da metodologia gero Irantzuke planteatuko dizuena, baina nik orain aipatu nahi dut, gero ere aipatuko da zeintzuk izan diran ze emakume etxerekin egin dugun lan, ezta? Bueno, ez dakidak izuen, baina gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan badaude 14 edo 15 etxe, gero eta etxe gehiago emakumeen etxe, eta Nafarroan dago beste bat, guk bereziki egin dugu lan 8 emakumeen etxeekin, Arrasateko emakume txokoa, Azpeitiko emakumeen txokoa, Marienea Basauriko emakumeen etxea, Eibarko Andretxea, Ermuko emakumeen topalekua, Gasteizko Zorginenea, Ondarruko Etxelila eta Urola Garaiko emakumeen txokoa. Eurak parte hartu dute prozesuan, orain Irantzuk aipatuko dizuena, baina bebai, puntualki Donostiako emakumeen etxea, Errenteriako emakumeen etxekoak eta Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministakoek ere lan egin dute. Bueno, eta orain Irantzuri pasatzen diot. Bueno, Mariluzek azaldu duen bezala, erabili dugun metodologia, izan da metodologia parte hartzaile bat, hau da kolaboratiboa. Azpimarratuko ditugu 3 teknika, erabili ditugun 3 teknika ikerketa aurrera eramateko.
Lehena izan da informazio bilketa orokor bat, informazio bilketa orokor horri naiz eta gero ikusiko dugunez, 8 emakumeen etxeek parte hartu ikerketan, hasiera batean, EAEko 12 emakumeen etxeekin harremanetan jarri ginen, horietatik 11arekin elkarrizketatu ginen, eta gero hortik 8 erabaki zuten parte hartzea, ez? Direla Mariluzek aipatu dituen 8 horiek. Elkarrizketa horien bitartez, egin genuena da zen, bildu pixka bat, ordura arte emakumeen etxeetan, adineko emakumeen inguruan egiten ari zena ezagutu eta jaso, ez? Bai txosten eta dokumentuen partetik. Bigarren teknika izan da eztabaida taldeak adineko emakumeekin, guztira 8 eztabaida talde egin dira, udalerri bakoitzean bana, adineko emakumeen tartea izan da 62 eta 88 urte bitartekoak, guztira 56 emakumek parte hartu dute ikerketan, eta profilari dagokionez, izan behar dugu gehienak hezkuntza maila altukoak, edo erdia behintzat, hezkuntza maila altukoak zirela, gehienak enplegua izandakoak edo batzuk oraindik ere lanean, eta orain askok erretiroa hartuta zeudela. Baita ere, azpimarratu behar dugu emakume aktiboak direla, aktiboak esan nahi dugu parte hartzeari begira, parte hartze anitzekoak, batzuk emakumeen etxeetan parte hartzen zutenak, eta beste batzuk eskarmentu handikoak feminismoan oroar. Hirugarren teknika izan da bilerak emakumeen etxetako ordezkarien lantaldeekin, lantalde ezberdinak eratu dira proiektuan parte hartu duten emakumeen etxetako ordezkariekin osatuta, guztira 3 bilera egin dira lantalde honetan, eta lantalde hauen helburua izan da proiektuaren ardatzak elkarrekin adostea eta ikerketaren nondik norakoak zehaztea, baita ere emaitza kontrastatzeko. Zentzu horretan izan da metodologia parte hartzaile hori, horregatik oso eskertua gaude, bai parte hartu zuten adineko emakumeei, baita emakumeen etxerako ordezkari, beraiek gabe ezinbestekoak izan direlako proiektu honetan. Esan beharra dugu, proiektu hau ez dela ezer-ezetik abiatu, baizik eta, gu iritzi ginenean, zeudela proiektu ezberdinak emakumeen etxeetatik abiatzen zirenak adineko emakumei zuzenduta. Eta gure helburua baita ere izan zen, horiek ezagutzea. Txostena ez dakit eskura duzuen, baina hor baduzue taula bat, nahi baduzue zehatzago begiratzeko. Guk ikusi ditugun, edo jadanik egiten diren jarduera horiek 3 multzotan antolatu ditugu. Bata izan da adineko emakumei propioki zuzendutako jarduerak emakumeen etxetatik egiten zirenak. Ikusi dugu ikastaroak egiten direla, bai sartze prozesuari buruzkoak, izan daitekela ondarrune zaharalduntze feminista edo hainbat tokitan egiten den sartze ederraren inguruko formakuntzak, baita ere ikusi dugu ikastaro ezberdinak egiten direla sexualitateari buruz, osasunari buruz, harremanei buruzkoak. Ikusi dugu baita ere emakumeen etxeak askotan lan egiten dutela beste eragile batzuekin, adibidez emakumeen protagonismoa sustatzeko izan daiteke jubilatu etxeekin egiten diren lankidetzak adibidez martxoaren 8-aren inguruan. Eta baita ere ikusi dugu berdintasun sailetatik jadanik hasiak direla gauzak egiten adineko emakumeen inguruan, ez? Badala diru laguntza zehatzak sustatzea, basaurin adibidez, adineko emakumeen egoeraren jarraipena egitea COVID garaian, edo berdintasun planetan adineko emakumeen ikuspegia ere sartzen. Beste multxo batean jarri ditugu emakumeen etxeetan egiten diren hainbat jarduera non adineko emakumeak ere parte hartzen duten. Hor ikusi dugu bai asanblada feministetan parte hartzen dutela, zaintza taldeetan, edo baita ere, ikastaroak ez direnak espreski adineko emakumeentzat, baina beraiek ere dira
bertan parte hartzen dutenak, esate baterako, osasunarekin lotutako zoru pelbikoaren inguruko ikastaroak, edo teknologia berrien ingurukoak. Gero baita hirugarren multzo batean, ikusi dugu adineko emakumeak badela inplikatuta bestelako jarduera batzuetan, hau da emakumeen etxeetatik kanpo, adibidez udal batzuetan egiten diren hirigintza eta parte hartze sozialaren inguruko proiektuak, hiri lagunkoien proiektuak, edo baita ere pentsiodunen mugimendua. Udalerri batzuetan badago honeka mugimendua. Baita ere ikusi dugu, memoria eta genealogia feministetan parte hartzen dutela, egin diren diagnostikoetan, aitortza ekitaldi horietan, hori izan da gutxi gora bera aurrikari bezala kontutan hartu dugun. Jesusek esan duen bezala gu ere dantzatzen, Jesus gaude. Txostenean ikusiko duzue marko teoriko txiki bat sartu dugula, iruditu zaigu aurkezpen honetarako ez zeukala zentzurik, beste gauza askoren artean, hemen egongo zirelako guk irakurri ditugun egile batzuk, baina bai hitz egin nahi dugu pizka bat adineko emakume kategoriari buruz, behintzat planteatu, erabiltzen ari gara hemen adineko emakumeak eta emakume zaharrak, egileek hori erabili dute, baina zer da adineko emakumea edo gure proiektuan parte hartu duten emakumeek zer esan duten honetaz. Lehenik eta behin esan behar da, gurekin egon diren adineko emakumeek oso ondo identifikatzen dituztela keria guztiak, esan nahi dut. Adinkeria, bizitzen gaineko kontrola, esan diren gauza guztiak oso kontzienteak dira, eta egia esan, ez bakarrik hori, baizik eta protestatzen dutela, eta nola edo hala erresistentziak ere martxan jartzen dituztela. Egia da erresistentzia hauek askotan direla bakarkako erresistentziak, ezain beste erresistentzia kolektiboak, eta proiektuaren edo lanketa honen helburu bat ere izango zen, albidetzea erresistentzia kolektibo horiek, ezta? Baina eurak oso argi daukie, gaizki tratatuak sentitzen dira, bai familia arloan, bai zerbitzuen arloan, bai gizartean orokorrean, oso ondo identifikatzen dute eta hori iruditu zaigu interesgarria zela, ezta? Beste aldetik, ez dago, edo beraiek ez daukie oso argi zer dan adinekoa izatea, edo emakume zaharra izatea. Askotan, Anak aipatu du hau, batzutan hau da oso subjetiboa, norbera sentitzea zaharra noiz hasten da, zeren inguruan. Egia da, gure proiektuan behintzat bi gauzatera direla nagusiki, bata da lortzea adinekoa jubilazioarekin, hau alde batetik kritikatzen da, baina beste aldetik erabiltzen da, hau interesgarria da, paradoja bada, kritikatzen da, ikustea zahartzaroa bakarrik, lanik egin ez izatearekin, baina beste aldetik erabiltzen da, 75 urte muga hori, ezta? Eta gero, beste gauza bat atera dena da, gorputzarekin erlazionatua, ezta? Jendeari esaten diozunean, zer da, zahartzea, aipatzen dute moteltze orokorra, nekea, energia galera, halako gauzako, hiek oso presente egon dira gure lanean. Baina guk ikusi dugun, bi gauza aipatu nahi ditugu. Bata da, problema bat identifikatu dugu, pentsatu gure proiektuan parte hartu duten emakume aktiboak eta kontzienteak zirela, eta ikusi dugu ez dagoela zahar identidaderik, edo adineko identidaderik, deitu nahi duzuen moduan. Hau da, jendeari, halako pertsonei galdetzen diezunean, zu zaharra zara, ez, zaharrak dira besteak. Zaharrak dira etxeetan daudenak, ezer egiten ez dutenak, kontzientzia ez dutenak. Eta guretzako hori problema bada, problema politiko bada, sozial eta politikoa. Ze identidadeaz badugu, ez dugu lan egingo arle horretan. Identidade okitzea funtsezkoa da. Eta gero, aipatu dudan bebai, bestetasuna, pentsatzea zaharrak direla besteak hori ere sortzen du, gainera feminismo barruan sortzen du paradoja arraro bat, ez da, pentsatzea besteek dutela problema eta guk ez daukagula ezer esateko. Eta gero, honekin lotuta ere, ze termino erabili, galdetu diegu, emakumei, ze termino erabiliko dugu adineko emakume, orokorrean lehen etxi da adineko emakume. Gazteleraz eta euskeraz diferentea da, mujeres mayores, adultas, batzutan, kritikarekin, euskaraz ere nagusiak ere erabiltzen da batzutan, termino desberdinak, baina badirudi momentu honetan behintzat konsenso badagoela adineko hitza erabiltzea. Zahar hitza sartu dugunean, nahita sartu dugu guk, ze pentsatzen dugu
zahar hitza, batzuk adibidez sanak erabiltzen du eta ondo iruditzen zain niri erabiltzea, hori batzuentzat ez da ona, ez da pejoratibo, hor landu dugu eta batzuek oso ondo ikusten zuten, izan daiteke bai bandera bat, zaharritzari beste esangura bat emon, eta hori guk erabili bandera moduan, ez da, adibidez sanak erabiltzen duen bezala, eta hori emakume batzuek ikusten zuten. Baina, terminoetan oraindik ere asko dago esateko. Eta orain, pasatuko garaia, guk egin duguna da, pizka bat, emakumea izan, sartzaroan, feminismo eta sartzaroa, ze gai daude. Eta hor, sortu dana, pizka bat zailkatu dugu, multzokatu dugu jardute ardatzetan, eta orain oso labur planteatuko dizkizuegu jardute ardatzoiek. Maria Luzeri astu zaio. Aurretik ikerketa COVID garaian egin dugu, eta horregatik ere iruditu zaigu garrantzitsua ikustea egoera berezitu honetan ere adineko emakumeek nola bizi izan duten. Eztabaida taldeetan parte hartutako emakumeek adierazi ziguten COVID garaian batean sujetu zaurkorrak bihurtu direla. Batetik arriskuko biztanleriaren kategoriaren barruan kokatu izan dituzte, izan ere neurri asko, pandemiari aurre egiteko neurri asko adinaren arabera hartu izan dira, eta nolabait sentitu dute zahar bihurtu dituztela, kanpotik, adinaren kategoria horretatik. Baita ere, distantzia sozialaren ondorioak jasan izan dituzte, horrek goiti behera aldatu izan du beraien egunerokotasuna, askori gertatu zaigun bezala, baina elkarrizketatuentzat oso garrantzitsuak izan dira harreman sozialak. Eta egoera berri horretan oso zaila izan da harreman sozial horiek aurrera eramatea. Askotan elkarrizketatutako batzuek esaten zuten batzuetan kalera irtetzeak beldurra sorrarazten ziela. Baita ere, distantzia sozialarekin lotua salatu izan duten nola harreman sozialak gero eta virtualagoak bihurtu diren COVID-aren ondorioz, eta horrek arrakala digitalaren errealitate hori kezkaz bizi duten, gero eta harreman digitalagoak sortu izan dira. Hala eta guztiz ere, esan behar dugu, ondorio latz hauetan ere, erresistentziak agertu direla, erresistentziak izan dira, ikusi ditugunez, bai, estrategia individualak, batzuek aipatzen zutenez, igual egunerokoak idazten edo horrelako idazketaren bidez aurre egiten ziotela egoerari, baina baita ere izan dira estrategia kolektiboak. Altzenean, besteekin lagunekin elkartuz. Zentzu horretan, bitxia da edo adierazgarria egin zaigu, eztabaida taldeak egiterakoan, bertan parte hartutako emakume asko eskertuta sentitu dira espazio hori sortzeagatik. Guk ere eztabaida taldeak pandemian garaian egin genituelako. Adinbide moduan, ere adierazgarria da, proposatutako emakumeak proposatu dute bestune batzuetan ere bai, beraiek bizi izandako antzeko egoeren memoria berreskuratzea interesgarria litzatekela. Adibidez, aipatzen zuten frankismo garaiko etxeratze aginduetan gertatzen zena. Pixkat, memoria kolektibo hori berreskuratzea aurre egiteko egoera berri hauei. Hori esan da, pasako gara Maria Luzek aipatu duen atalera. Bai, etxeetako ordezkariei, bai, adineko emakumei galdetuta, berzeintzuk izango lirateke adineko emakumeekin lan egiteko premiak edo gaiak, gai ezberdinak atera ziren, eta guk 9 multzo horietan banatu genituen. Lehen multzoa da adinkeria eta eskubideen urraketa zahartzaroan. Elkarrizketatutako emakumeak adinekoak izateagatik inoiz diskriminatuta sentitu dira. Bailen aipatu den osasungintzako profesionalen eskutik, zaintzaileen eskutik, kaleko jendearen eskutik, adierazi dute osoikoa dela kolektibo horri hitz egiteko tonu berezi bat erabiltzea. Lehen Ana Freisa jarri du adibidez, la estupidez con la que se nos trata, pizkat horren hildotik, hori izango litzateke gizartearen adinkeriaren ondorioz, eta ikusi dugun bezala, jadanik emakumeen etxeetan urratsak ematen hasiak dira
adinkeriari aurre egiteko, balen aipatu dugun zahartze ederra ikastaroak bezalakoekin antolatuz, baina uste dugu pizkataratago joan beharko ginatelkela eskuartze lerro zehatz bat zehaztuz ahalduntze kolektiboa bideratuz. Bigarren gaia izan da prekarietate ekonomikoa eta pobrezia, hori izango litzateke adineko emakumeek pairatzen duten zaurkortasun egoeren barruan gehien nabarmendu izan dena. Errealitate horren adibide bat da adibidez pobrezia energetikoa. Eta diagnostiko honetan parte hartu duten emakumeek esan digute prekarietate hori gehien bizi dutenak direla bakarrik bizi diren emakume zaharrenak, hau da, alargunak. Hori pizkate Monika Ramosen lanetatik abiatuta, ez? Monikak esango digu, adina, sexua eta elkarri bizitza unitateak direla pobrezia arriskuan gehien eragiten duten 3 aldagai, ez? Hori hor ere ikusi izan dugu. Egia da, ez dugula jaso lehen pertsonan, inor horrelako egoera bizi duenik. Eta bai emakumeek adierazi digute, badagola hori eskutatzeko joera. Prekaritate hori eskutatzeko joera. Gero baita ere, ikusi dugu interesgarria izango litzatekela jasotzea prekaritate horren aurrean eraikitzen diren hainbat eta hainbat estrategia, baina estrategia horietaz gain, adineko emakumeek aho batez esan digute ezinbestekoa dela emakumentzako gutxieneko diruzarren alde lan egitea. 3. puntua, zaintza lanak eta zerbitzu publikoak izan da, elkarrizketatuek garrantzi handia eman diote zaintzari, batetik oso ikuspegi kritikoa erakutsi dute, oro har zaintza zerbitzu publiko falta azpimarratu dute, eta baita ere berehala agertu da zaharretxetako egoera kezkagarria, ez? Bai, osasun egoeraz aparte eta baita langileen lan baldintzez haratago, kritikatu izan da zentro hauen eredu nagusia, ez? Egoile herrien gutxieneko askatasunaren kontra doala haien ustez. Esatera baterako, salatu izan dute zaharretxetan dagoen egunerokotasunaren antolaketa zurruna, edo ezartzen den disiplina bai ordutegiekin, arautegiekin, edota egiten den sexualitatearen kudeaketa espazio hauetan ere. Bestetik, nabarmen dugu, lehen aipatu den bezala, adineko emakumeak ez dutela bakarrik jasotzen zaintza, baizik eta ere zaintzen dutela, ez? Bai bikotekideak, bilobak, beste zenide batzuk. Zentzu horretan, izaera edo jarrera ambivalentea izan dute, alde batetik, zaintza, belaunaldien arteko zaintza hori, ikusten dutelako elkartasun gisa, izan daitekela bilobak zaintzea, baina baita ere emakumeen zapalkuntzaren seinaletzat ere bai. Gero, beste puntu bat zaintzan, lotuta egongo litzateke emakume hauek ere zaintza sare informaletan parte hartzen dutela, lehen aipatu da, Anak aipatu du, ez? Redes de intimidad edo radares de cuidado, ez? Adizkide eta auzokideen artean sortzen dituzte sareak elkar zaintzeko, eta sare informal horietaz gain ikusi dugu baita ere, sare formalak ere badaudela emakumeen etxetatik bideratuta, ez? Kasu batzuetan badaude zaintza talde iraunkorrak edo zaintzaileak babesteko gune edo topaguneak. Laugarren gaia da indarkeria matxistak eta bestelako indarkeriak. Uste dut oso ondo azaldu duela Monika Ramosek, ez? Oso ikusgaitasun gutxi duen gai badala, oso batetik oso ikerketa gutxi egin direlako, politika aldetik ere urritasunak edo aurkitu izan direlago. Deigarria egin zaigu elkarrizketatutako emakumeek adierazi dutenean ez zutela adineko emakumerik ezagutzen indarkeria matxista pairatu duenik, ez? Aldiz bai ezagutzen zituzten emakume gazteagoak. Hori ere ikusgaitasun urri horren seinalea da. Gu abiatu gara, pixka bat, gai hau lantzeko
Paula Damonti, Urruti Turbe eta Patricia Migotek egindako ikerketa batetik, eta hor zehazten dituzte adineko emakumeen indarkeriaren berezitasun ezberdina. Bata izango da, emakume hauek izan duten sozializazio testuinguruak, kasu honetan elkarrizketatutako emakumeek adierazi duten nola frankismoan euren sozializazio prozesuak eragin izan diela sinesmen batzuk eta erlijioak berak indarkeriak egoera mantentzeko, sinesmen batzuk barneratu dituztela, badala genero rol zehatzak, edo familiak daukan garrantzia, edo holakoak. Gero baita ere, aipatu izan da horretik ere, bizitzako une horretan, zahartzaroan, zaurgarriagoak egon daitezkela, osasun arazoak euki aldituzte, edota prekaritatea aipatu ditugun egoera horietan ere egon daitezke, eta horrek ahalduntzeko aukerak, edo mugak jarri alditu ahalduntzeko aukeretan. Eta baita ere, azkenengo berezitasuna izango da, normalizatuta egon daitekela, azkenean bizitza osoan zehar, hau ere Monikak esan du, ez? Bizitza osoan zehar jasandako indarkeri batean agian zahartzaroan ugaritu daiteke, elkarrizketatutako emakumeek adierazi zuten, nola gizonak jubilatzerakoan etxean denbora gehiago pasatzeak ekarri dezakela indarkeri hori areagotzea, eta hori ze. Ni ere hurbildu naiz, 5 minutu bakarrik gelditzen zaizkigo eta danarekin bukatu behar dugu. Orduan, nik beste 5 aipatuko ditut, baina bakarrik zerbait aipatu, bukatu nahi dugu dekalogo batekin eta horrekin ja amaiera. Elkar bizitza elkarren arteko harremanak eta bakardadea hitz egin da parte hartze politikoaren garrantziaz. Nik bakarrik esan nahi ditut 2 gauza batetik, honetaz hitz egiten dugunean ikusten dugu, edo emakumeak bakarrik bizi direnak autuz, edo solatuta daudelako, edo beste aldean cohousing, ezta? Cohousing dela irtenbide oso elitista eta diru auki behar duzu. Orduan, guk egin dugun ahalegina da identifikatzea hor erdian egon daitezten neurrian, ja, aipatu da adibidez, auzokideak erabili edo, eta hor nik uste dut egin behar dela ikerketa bat. Osea, ze neurri egon daitezke udal mailan, elkarbizitza hori hobetzeko. Eta nik uste dut hemen dana daukagula egiteko. Eta orduan, nik hori azpimarratu nahi nuke, hemen egin behar dela pixka eta hausnarketa berezi bat honen inguruan. Osasuna, ongizate eta sexualitateaz horretaz ere asko hitz egin da, eta emakumeko oso ondo identifikatzen dituzte problemak, bai osasunaren aldetik eta hor badaude ja jasota, adibidez Monika Ramosen lana erabiltzen dugu guk ikusteko ze problema dauden adinarekin, nik uste hori ez dela esan behar, sexualitatearen inguruan Ana Freisesek esan du oso ondo gordeta dagoela sekretu hori, ez da adineko emakumeen sexualitatearena, baina bai esan nahi nuen, guk ikusi dugula adibidez heriotzaren inguruan esala hitz egiten, eta iruditzen zaigu bai beste lan hildo bat izan behar dela heriotzaren inguruan adineko emakumeek zer esan alduten, eta egia esan, nire ustez behar dena da heriotzaren teoria feminista bat, eta teoria feminista hori batez ere adineko emakumeok egingo dugu, eta bernoiz egiten hasten garen, ezta? Teknologia berriak eta arrakala digitalari inguruan ere asko hitz egiten ari da, eta nik uste dut ez dudala errepikatu behar zer da hori, ezta? Bai emakume izateagatik eta adineko izateagatik hor daukazu diskriminazio bikoitza. Baina buelta eman nahi izan diogu honi, eta guk esaten duguna da, baina hemen ez da problema bat adineko emakumeak dutena edo adineko pertsonek dutena, da alderantziz. Adineko emakumeen esperientzia erabili daiteke salatzeko zer gertatzen ari dan gure gizartean digitalizazioarekin. Honetan agenteak izan daitezke, edo izan gaitezke adineko emakumeak salatzeko zer dan hori gero eta tramite guztiak digitalizatuta eta hori dana. Orduan horretan ere agente bihurtu eta ez biktima bihurtu. Plazera eta isialdia da beste gai bat aipatu duguna, ez da dana bakarri tragedia, behintzat emakumeen etxen inguruan dauden emakumeek barre asko egiten dute, dantza egiten da, jaiak egiten dira, eta gozatzen dute bebai feminismoaz eta lan kolektiboaz, eta hori eskertu behar da eta bultzatu behar da, eta azkena bebai adineko emakumeen aitortza memoria eta genealogia feminista, nik uste dut emakumeen etxeetan lan asko egiten ari da horretan, baina hor bakarrik pentsatu behar dugu adin artekotasuna ere kontuan hartu behar dela. Eta bukatu nahi dugu dekagologoarekin, Airantzuk egingo duena.
Orain arte planteatu ditugu gaiak edo jardute ardatzoiek, baina pizkat haratago joan nahi izan dugu joan, lan edo eskuartze batean gakoak edo aspektu metodologikoak izango liratekenak proposatuz, ez? Batetik ikusten dugu, berariazko eskuartzeak eta politikak eta aurrekontuak sortzea garrantzitsua dela, hau da, adineko emakumen beharrezan espezifikoei erantzuten dietenak, baita ere ikusten dugu beharrezkoa adinkeriari aurre egitea, nolabait horrekiko kontzientzia soziala sortzea adinkeriarekiko. Gero, baita ere, zahar identitate kolektiboa sustatzea, garrantzitsua iruditzen zaigu identitate hau sustatzea, azkenean subjektu politiko hori horren eraikuntzarako, ez? Baita ere, interseksionalitatea kontutan hartu, hau da, bai adina eta generoaren zapalketa ezberdinak, baina baita ere kontutan hartzea bestelako aldagaiak, ez? Direla klase soziala, arrazializazioa, sexualitatea, ez? Gero baita ere, 5. izan da ikusgarritasuna bermatu, aurretik esandakoaren harira, 6. izan da belaunaldi artekotasuna elikatu, ez? Belaunaldien arteko harremanak sustatzea. 7. ahalduntze individual eta kolektiboa garatzea. Gero 8. errekonozimendua sustatu. Bai, memoriaren eraikuntzaren bitartez edo bestelako bideen bitartez. Ikusi dugu garrantzitsua baita ere, berezko espazioak eratzea edota daudenak mantentzea, kasu batzuetan emakumeen etxeetan ari dira horrelako lanak egiten, espazio berezituak sortuz. Eta azkenik uste dugu garrantzitsua dela asistentzialismotik haratago joatea, ez? Pizka bat, adineko emakumeak protagonistak izatea eta agente izatea, ez? Eta listo. Eskerrik asko.